Eusko Jaurlaritzak euskal enpresek Euskaditik kanpora begira duten helburuan lagundu eta esfortzuak areagotu egingo ditu. Esprik kanpoak duen bulegoan sareari zuzendutako errekurtsoak handitu egingo dira. Euskal enpresei laguntzeko egiten duen lana eraginkortasun handiagoarekin egin dezan. Talentu handiko gazteentzat nazioarteko programak sortuko dira. Formaziorako enpresa teknologikoetan eskarmentua hartu eta euskal enpresen kanpoko delegazioak edota elkartekideak indartzeko helburuarekin. Programa hauek euskal enpresen erakunde, entitate eta onarpen herrialdeekin batera jarriko dira martxan. Langabetuak ez dira egonean egongo Euskadin. Nahi dizuet, esan Euskadiko langabetuentzako formaziorako programa bereziak martxan jarriko ditugula. Lanbidek eta Hezkuntza Sailak LH-ko hirugarren euskal planaren garapenean gutxienez 10.000 pertsonentzako eskaintza bat egingo dute 2012. Urtean zehar.